Kaixo, ikus ditzagun asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuena. Hau, aste ekonomia da. Asteko, enplegua pultsua berreskuratzen duela ikusi. Hirugarren hiruilekoan, Euskadiko enplegu tasa, historiako bigarren tasarik altuena da. 160 ingurukoa. 24.000 pertsona gehiago lana aurkitu ondoren. Euskadiko langabezia tasa gainera, estatuko bigarren txikiena da. Bigarren adierazlean, txanpon beraren bialde daude. Urtetik urtera, behera egiten du. Izan ere, duela urtebete garai honetan, alarma egoeran geunden oraindik, eta pilaketa egiten genuen, gero aldirik ez balego bezala. Hala ere, aurreko hilabeteari begiratu ezkero, 101.5%-ko igoera ikusten da. Azkenik, higiezinen merkatuak gora egiten du. Azken 11 urteetan, inoiz etzen hainbeste hipoteka sinatu abuztuan. 1.600 inguru, 242 milioi euro mugiarazi zituzten mailegatutako kapital gisa. Jakin minez, 3 hipotekatik 2 interes finkokoak dira. Urrengora arte!